Kaixo lagunak, gaur ikusten duzue, Ezkabako gainaldean gaudela, Eurobelo lehena eta hirugarrena Iruñerrian behealdean ditugu, baina beste ibilbide batek zeharkatzen du inguru hau, Ezkabako ihesaren ibilbideak. Izan ere, hemen atzean ikusten duzue, gune militarra ere badugula, oraindik ere badena, eta San Kristobalgo gotorlekua edota Alfontso Amabigarrenaren gotorlekua bezala hobe ezagutua. Tira, zer esan, datu batzuk ematearen 1934 geroztik presondegi funtzioa zuen arren, garai gogorrenak 36ko altxamendu fasistarekin etorri zen. Preso errepublikar ugarik galdu zuten bizia hemen, muturreko bizi baldintzak zituztelako, eta beste hainbatek maiatzaren 22 batez 1928an ihes egitea erabaki zuten. Asko eta asko izan ziren saiatu zirenak, 700 baina gehiago izan ziren, 2004 preso zeuden garai hartan eta gutxi batzuk lortu zuten Ipar Euskal Herrira iristea. Edozein kasutan, memoria historikoaren lekuko bizia bada oraindik ere, eta heriotzaren lekuko izan arren, amets ugariren toki izaten segitzen du, eta zer esan, bertan zendutako presoen senideen oroigarri baita ere. Tira, gaurkoan esan da bezala Ezkaban gaude eta Ezkabatik gainera bertako ihesarekin batera geu ere bagoaz gurpilak sutan. Goazen lagunak! Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzigabeko itxaz. Duela mende batzuk atzera, San Kristobalgo gotorlekua Iruña defendatzeko ereki zen, baina gerrako hegazkinen agerpenak instalazio honi halako ukitu zaharkitu ere ekarri zion. 1934ko mugimendu iraultzaileen ondoren, estatuak San Kristobal gotorlekua espetxe bilakatu zuen. 1936ko amnistia arte. 36ko uztaileko kolpe militarrarekin gotorlekua zigor gisa erabili zen berriz ere ordea. Bando nazional deiturikoak altxamendu fasistak piztutako indarkeriak milaka hilketa, atxilotze eta zenbat gehiegikaria ekarri zituen, baita ondasunen konfiskatze eta giza eskubideen urraketa era guztietakoak. 100 nafar espetxeratu zituzten bertan, prozedura judizialik gabe guztiak. Gotorlekuan ordea penintxula osoko presoz bete zuten, bereziki gaztelarrak eta galiziarrak, eta batez ere iparraldeko fronteko lurraldeak matxinatuen eskuetan erori ostean. Atzean ikusiko duzuen bezalaxe, Fuerte de Alfonso Amabigarrena, eta kartel bat askoz gaurkoagoa jartzen duela zona militar. Non gaude? Pues, mira, eta aurrean daukagu Iruñerri osoa, horrez, distan daukagu. Pues, hori dela eta Iruñerriaren defentsarako egin zen Fuerte, gotorlekua dau. Alfonso Amabigarren izenarekin egin zuten, militarrek, oraindik baita beraie daude, beraien dira hemengo jabeak eta bar, baina gero Errepublikak aldatu egin zion izena, kendu egin zion erregearena eta jarri zion San Cristobal. San Cristobalgoa. Garaiko izen geografikoa zen, San Cristobal jarri zuen. Eta ez dakigu inor aldatu denik hori. Orduan, pensatzen dugu hor dagoen Alfonso Amabigarren horrek ez duela inolako zentzurik, baina saietuko gara hori aztertzen. Eta zona militar jartzen du, beraz, ulertzen dugu Espainiako armadak oraindik orain kudeatzen duen eta mendean duen guna dela. Hemen inguruan dauzkagu 12 hilerrietan lurperatu egiten zituzten hemen barruan hiltzen ziren presoak. Hor daude 203 preso daude hor sakabanatuta 12 hilerrietan. Garai batean Antsoaingo zendea osatzen zuten 12 herri baita.
Baina gero, baita Ezkabako mendiaren maldetatik eda sakamartuta daude baita libertate ematerakoan baita akatu egiten zituzten beste batzuk, herriko hiltzaileak edo talde paramilitarrak edo errakete bezala edo falange bezala baita ona ailegatu eta libre usten zutenean, hemendik atetik hartu eta hor lehendabiziko kurba horretan edo arrobian baita pizka bat berago edo kotxe batean sartu eta beste leku etxauri aldera batez ere edo eramandako hildakoak daude hortik ere. Esan genezake beraz, garai hartan ere, espetxeko krudelkeria ofizialaz harago, gainera, gerra zikina edo bazegoela, ez? Talde eta jende paramilitarrak gainera bigarren zigorra sartzen zutelako, ezta? Noski, bai ez, baita. Eta egoera horretan baita sortu egiten dira baita presoen beste aukera batzuk, ez, planteatu egiten du, eta adibidez, iesa egitea, ez, iesaldi bat egitea, eta baita iesaldi horretan, orduan ja, ze espazioa eremua zabaldu egiten dugu, hemendik mugaraino, Frantziako mugaraino ere, ez, hortik ailegatu ziren baita, eta horri sakabanaturi daude baita beste 206 eraildako horretan. Eta gerra bukatu eta gero, baita hau espetxe izaten jarraitu zen, eta azken hildakoak ja denak tuberkulosiz gaixotuta edo, baita lorperatuta daude gure aurrean hor daukagun hilerri batean. Goazen ikustera, eta goazen ikustera baita ere, iesaldi hori, askonentzat akaso heriotza izango zela, baina sigera aske, ezta? Ez dago zabera, gaixo eta giltzapean hiltzea, edota traizioz, edota iesean. Goazen ikustera. Halako egoera latzak tartean, elkartasun sareak derrigorrezkoak dira. 36ko kolpearen ondoren, piztutako errepresioak errepresaliatutako pertsonen eta haien familien sufrimendua eta samin egoera itzelak utzi zizkigun. Baina gertaera tragiko haien inguruan, elkartasun eta konpromiso istorio ederrak ere badaude. Eta bertan, toki eta jatorri ezberdinetako emakumeak antolatu ziren, presoei, oinarrizko arropak edota garbikariak ere eskuratzeko. Maitasun eta hurbiltasuna transmititzeko ere bai. Izan ere, garai historiko guzti hauetan, zaintzaren ardura beste behin ere emakumeengan erori zen. Ezagutzen ez zituzten emakumeak, ordura arte senideak eta lagunak ere ez zirenak, edota gertukoak, amak, arrebak, lehengusinak. Presoen itxaropenaren iturri izan ziren. Emakume ausart eta solidarioen istorio ezezagunak dira guzti hauek. Ze bide egin zuten presoek hemendik iesean? Bai, daukaguna, Pirineoak dira, eta orokorrean esan dezakegu hori izan zela helmuga edo nola, ez, edo helburua, ez, alaz beste aldera, Pirinioen beste aldera pasatu, ailegatu behar gara. Gero asuntua da, klaro, hemen zaindari batek hasieratik ihes egin zuen, eta abisua eman da, baita hasi zirela berehala agertzen bide guztietatik, bide zidorretan, baita erreka zeharkatzeko zubietan, eta leku guztietatik agertzen ziren militarrak, paramilitarrak, baita horretan, eta herriko jendea bisatuta baita. Eta orduan hasi ziren zabaltzen
nahiko, ez? Baina beti, esan dezakegu, iparralde horretara begira joan zirela, ez? Mugara ailegatzeko asmoarekin. Hemen aurrean dauzkagun bideak eta herrizka hauetatik zabaldu egin ziren, pizka bat presoak, eta, mendi atzerako, lehendabiziko lerroko mendi haue pasata, gehiena garrapatu zituzten lehendabiziko egunetan hortik, ez? 750 atera ziren, hemendik, ez? Atera ziren, erabaki zuten ateratzea, gehiago zeuden, 2500 zeuden, ez? Eta gehienak harrapatu zituzten lehendabiziko egunetan. Zoritxarrez horietako askok harrapatu eta berehala erail zituzten. Momentuan ejekutatu, ezta? Ejekutatu, ofizialki edo extraofizialki. Herri hauen ingurutan. Baten lagunduko zien? Baten laguntza izango zuten, pentsatu nahi dut. Bueno, ez? Ze alako egoera batean, ze bakardadea bapatean, ez? Bai. Ze gogorra. Bai. Lekoko testigantza mota asko daukago hemen. Batzuk nola animatu ziren baita etxeko eskopeta hartu eta laguntzen, ez, iesal eiza horretan baita, ez? Baina baita nola harrapatu eta gero batzutan herrietara eraman zituzten eta herriko emakumeak adibidez olako zopa edo afari bat prestatu egin ziela eta olako testigantza badaude baita. Batzuk esaten dute, sentitu zirela baita lagunduta zentsu horretan gutxienez, ez? Eta kasuren batean badakigu baita norabidea ere erakutsi zieten baita, ez? Nondik joan seguruago edo. Baina karo, zabalduta zegoen laguntzen zuen edo nor zigortuta izango zela baita. Ulertu behar da baita egoera. Edo zein kasutan gauza bat da zigorra jasotzea laguntzeagatik eta horregatik akaso beldurrez aritzea eta beste gauza bat da eizara batzea. Hori ere bada gerraren alde horiek badira, ezta? Akaso, kontakizun horiek pixka bat diluitzen dira, badirudi gerra soilik agintari batzuk gauzatu zutela, baina gerra bertatik bertara, ezta? Bai, esan behar nuen, begira, hemen daukagun, aurran daukagun bailara hau, Ezkabarte da, eta hau da, Nafarroa osoan olako ariketa militarrak egiteko eremua, esparrua izan zela, baita Ezkabarte hau, erreketek hemen prestatu egin zituzten kolpea baita. Olako mugimenduak egin ziren, bailara horietan, orduan esan nahi dut, herri hauetako jende asko horren inguruan mugitzen zen baita ideologikoki, ez. Orduan laguntza emateko presi izango ziren asko baita. Alegia, bertaratzen garenean, presondegiaren zatia gertutik ezagutzen dugula, baina konzentrazio esparruaz ari garenean ingurua desiente zabaltzen dela, ezta? Noski. Eta iesa ez zela izan hemengo atea gurutzatzea, baizik eta esan duzuen moduan Pirinio aldera gerturatzea bailara hauek atzean utzita, ezta? Hori da. Zenbatek lortu zuten Auñamendi Pirinioa garaitzea? 3 bakarrik ailegatu ziren. 785-etik, ezta? Izen abizenez ezagutzen ditugun 3. Agian posible da laugarren bat izatea, baina ez diogu izena jarri inoiz, ez? Eta 3 bakarrik, eta besteak 206 bertan akatu egiten dituzte, eta gaur egun hortik jarraitzen dute horietako asko. Hortik sakabanatuta dauden hobietan hortik daude. 206 hildako eta atera direla 50 bat edo lortu dugu ateratzea, ez? Oraindik besteak hor daude, oraindik, ez? Hori da, karo, kontraesan handia, ez? Gaur egun, ja, demokrazia hasita beste 40 urte pasata gero, diktadura osoa, eta beste 40 urte gehiago, eta oraindik fosa horiek hortik egotea oraindik. Zer jakin beharko genuke, zer da oinarrizko ezagutza, Ezkaba esango dizut berriz. Baina Ezkaba inguru honetako gertakarien kapitulu honetatik zer jakin behar dugu oinarrian? Pues hau preso konzentrazio eremu bat izan dela. Alemania aipatu egiten dugunean baita, hemen olako konzentrazio esparru asko izan ziren, Espainian ere, Nafarroan bertan ere, eta horietako bat hemen bertan izan genuela. Gaur badakigu 7.000 gutxienez 7.500 preso pasa zirela hemendik.
badakigu horietako 650 gutxienez hil zirela, honetan modu ezberdinetan, edo fusilatuta, edo gozez, edo gaixotasun batez, eta hor hemendik inguru hauetan geratu direla, eta hor daudela oraindik horietako asko hemendik daudela, hori jakin behar da. Eta, zorionez esan behar dugu baita, Nafarroan egin den gauza, nik uste dut oso positiboa izan da, justu eskoletan nola egiten den lan gai hauekin, ez? Badago olako antolaketa bat memoria duten eskolak, eta eskola hoiekin, askorekin, guk geuk bizita egin ditugu hemen Fuertebarruan baita. Baimen askatu hori, bai militarrena da, baina militarre baimena ematen dute horretarako oso mugatua badira ere, baina hola bizitak egiten ditugu eskolakoekin. Eta beste gauza baita aipatu duzu, korrika batzuk egiten dutela bide hau, GR hau, GR bihurtu da, baina baita eskolekin, institutuekin egiten da, baita olako modu antolatut batean, instituto oso bat adibidez, hemendik atera, eta egiten du lehendabiziko etapa, San Cristobaletik Olavera, adibidez, eta eramaten dute mezuren bat botila batean, gero instituto batera pasa, beraiek bestizu egiten du bigarren etapa, eta horrela poliki mugaraino egiten dute. Eta hori oso jende gaztearekin egiten da, bai. Hor dago baita pixka bat esperantza, ez. Horiek jakingo dutela. Iesaldia oso potente da, iesaldiaren ideia, eta nola usartu ziren horretan, eta baina badago arrisku bat hemen baita. Iesaldiak estaltzea, San Cristobalek izan zuen historia, beste historia guztia, baita iesaldian parte hartu zutenak, bizirik errepresioan jaso zutenak, edo beste modu batean, adibidez, gero botilen hilerrian geratu zirena, baita, 131. Orduan, saiatzen gara, orain, gaur egun, pizka bat, orekatzen egoera guzti horiek, ez, eta ez du inor utzi, astu eta utzi nahi, ez. San Cristobalgo gotorlekuak eta ondoren presondegi izandakoak baina alde ilun asko dauzka zoritxarrez. Preso asko ez ziren bizirik atera kartzelatik. Eta beste hainbat kartzelako atarian bertan edotan metro gutxira erail zituzten. Gobernuko preso asko aske utzi ondoren talde paramilitarrek hil baitzituzten. Alde zaurretik informatuta, irteeran zain zituztela. Beste preso talde esanguratsu batek ihes egin zuen ordea. Edo saiatu behintzat. Lehen ahalegin garrantzitsua 36ko urrian gertatu zen eta 25 preso exekutatu zituzten. Baina Ezkabako zigor arloko ihesaldi handiena edo ihesaldia 38ko maiatzaren 22an gertatu zen. Ondoren, agintariek benetako ehizaldia abiarazi zuten, eta 230 pertsona hil zituzten. Gaur egunera etorrita, aipatu dugu eskolaekin egiten direla lako ibilaldiak eta memoriaren transmisio bat, ariketak, edozein kasutan guzti hau sustatzeko garrantzitsua izaten da norbanakoen elkarteen, kolektiboen bultzada hori, zegia da erakunde publikoek beti bultzadatxo bat behar izaten dutela. Nafarroan, bide honetik, Iruñerrian bintzat, Ezkaba San Cristobalgo gertaeren eta inguruaren arira, bide honetik zoaztela, iruditzen zaizue? Bai, ni
heldu berria naiz, esan beharko dut, baina oso harrera polita izan dut Txinparta elkartean. Eta, bueno, ez da ezer berria, esan dute olako elkarteak, esan duzun bezala, orain dela 30 urte baino gehiago lanean dabiltzate, memoria mantendu nahian, ez? Eta pixkanaka elkarte gehiago hasi izan dira, gu men San Cristobalko gertatutakoa eta horren ondorio ez ditugu ahaztu nahi eta txikiei esatea zer gertatu zen hemen ondoan, ez? Iruña parean gaude, orduan ez jakitasuna ez da arrazoia eta egiten ditugu halako aktibitateak eta sustatzeko halako informazioa eta jakiture eta batez ere pentsatzeko eta ondorioak ateratzeko, ez? Bide horretan, zein da memoriaren bide honetan lanean ari zareten elkartetako egitekoak zeintzuk dira? Pentsatzen dute joango zaretela hezkuntza zentroetara, jendeak eskatuta ere hitzaldiak, hemen zein izaten da pixka bat egitekoa edo ze dedikazio eskatzen du honek, ze bolondresa eta dedikazioa gainera, ezta? Bai. Bueno, dedikazioa behar du, ze lana esparru ezberdinetan eramaten du aurrera, batez ere senideekin kontaktua mantentzen dugu. Senideak oso, behintzat hemen San Cristobal penuriak eta pasa zituztenak senideek oso sakabanatuta daude, orduan beraiekin kontaktua mantentzen dugu. Ikerketa oso garrantzitsua da, zan dute 7.300 preso hemendik pasa ziren, baina ez dakizkigu guztion istorioak, pixkanaka hor gabiltza, baina geratzen da oraindik jakiteko informazio pilo bat, eta institutoekin, ikastolekin eta hitzaldiak ematen, gazteria involukratzen edo, eta gero lako desoberaketak planteatzen, ikerketaren bidez, non egon daitezkeen bilatzen dugu eta saiatzen gara hori Nafarroko gobernuak kolaborazioarekin desoberaketak egiten. Azken batean, halako ariketek laguntzen dutelako baita ere, besteak beste, berriz ere gerta ez dadin, kontzientzia hori ere bizirik mantentzea, ezta? Ze bestela badirudi, gauzak gertatu izan espalira geratu ezkero, berriz ere gerta daitekela, ezta? Nola ikusten duzu, esate baterako orain gerrea, bizikletak ikusten ditu, jendeak horrika, halako jarduerekin memoria nolabait uztartzeare, bada, ez dakit, ariketa interesgarri bat, lagungarri da, kaso jendeari bere egunerokora ere gerturatzen, ze akaso batzuri liburuak hartzea, edota ezagit hitzaldi batera joatea agian, edota institutuan ez zaio tokatu, ezta? Baina halako jarduera, kirol edota aisiarekin lotzeak, badu onurarik memoria historikoaren berreskurapen honetan? Guztiz azkenean, jendea etortzen da, ez duzu bilatu behar, hona etortzen da, orduan bi esparruak elkartzea importantea da eta saiatzen gara horretan, baina beti hori memoria ez desfiguratzen edo fokotik esateatzen, ez? Gertatutakoa jakitea, zergatik eta zenolako ondorioak izan zituen, ez? Azkenean jendeari kontzientzia hori mantentzea, ez bakarrik datu batzuk esatea, zenbaki batzuk besterik ez, sino pixka bat kontzientzia ustartu pixka bat. Tira, sorte hau padidazue, bai ez da, beharko dut, ez da? Ederki, zuen baimenarekin bideari segituko diot, kasko uste dut beharko dudala, ez erreketengatik bakarrik, eta ea zer moduzko bidea, eta segituko du gainera, aurrerantza, horregaraino, tira, hau. Sorten ba. Aurrera dihoa. Ondo izan. Ondo izan. Izanen gara. Ondo izan. Agur. Ondo segi, aio. Venga, aio. Ezkaba mendia
San Cristobal gotorlekua zenbat eta zenbat istorio eta zoritxarrez gehienak amaiera tristekoak. 100 preso hil ziren bizi baldintza zail horren ondorioz gainera. Arreta medikoaren faltagatik edota elikadura eskasagatik. 38ko maiatzaren 22aren ondoren harrapatutako ihes egindako 56 presoak ere horien artean. Hasieran, hiltzen ziren presoak inguruko herrietako hilerrietan lurperatzen zituzten. Leku horiek beren ahalmenaren mugara iritsi zirenean ordea, agintari militarrek hilerri bat sortzea erabaki zuten gotorlekutik gertu. Botilen hilerria. Berau aipatuta, zeharkatuko dugu eta bagoaz, ihesaldiaren bidean barrena. Atzean utziko dugu presondegia, eta atzean utziko dugu gotorlekua, eta askatasun haizearen bila, zenbait presok, ekindako bideari ekingo diogu baita geukere. Ederki lagunak gaurko ibilbideari amaiera emateko, Zubiri inguru hauetan saigots hautatu dugu, izan ere, Ezkabako ihesaren ibilbideak oraindik ere Urepela bidean aurrean baditu kilometro hainbat eta etapa hainbatetan egiteko ibilbide interesgarria eta ederra bada oroimen historikoari estuki lotuta gainera. Historia baina amaiera tristekoa bada, Ezkabatik ihes egindako preso errepublikar haien gehiengoak hilda eta berriz ere preso bukatu zutelako eta gutxi batzuk lortu Ipar Euskal Herrira iristea. Horrexegatik toki alai bat bilatu nahi izan dugu gaurko amaiera honetarako, izan ere 1928ko maiatzaren 22 hartan abiatutako ihesaldia igarota urte gutxira egin batzuten esate baterako frontoi hau bera ere. Zenbat historia, zenbat memoria eta zenbat toki. Aizue, ez zaizue aitzakiari falta, heldu bizikletari eta eman pedalei. Badakizue, Eurobel hori helduta segituko dugula bidea, beraz zertxo bait urrunduta berriz ere helduko diogu eta argi, ze Iruña aldetik bagoaz Erromesen bideari helduta, Orreaga aldera, Orbaitz eta ahaztu gabe. Goazen!